Kaixo lagunok, ziur, nosbait ezurren bat hautsi baldin baduzu galdetu duzula. Nola funtzionatzen dute iseizpiek eta zergatik ikus dezakete gorputzean zehar? Bai, argazki bat ateratzea gorputzaren barnealdera. Hain da gauza bitxia? Baina ez da magia, zientzia da, guazen. Zer dira iseizpiak? Iseizpiak argi mota berezi bat dira. Ez dira ikusten, baina uhin elektromagnetikoak dira, eta haien uhin luzeera oso motza da. Gogoratzen uhinen inguruan egin genuen bideoa? Iseizpiak ikusten ditugun argiek baino uhin luzera txikiagoa du. Hain txikia da luzera hori, gai direla objektu gogorren edo trinkoenen barrutik igarotzeko, adibidez, gure haragian zehar. Nola funtzionatzen dute? Iseizpien makina piztu egiten da. Makina batek iseizpiak sortzen ditu energia handiko elektroiak metal berezi baten aurka talka eginez. Talka horrek, izpi ikustezinak sortzen ditu, baina argia bezalakoak dira, eta argiaren abiaduran doaz, berdin-berdin. Izpiak gorputzetik zehar igarotzen dira. Iseizpiak zure gorputzaren atal batetik igarotzen dira, baina ez dira gauza guztietatik berdin pasatzen. Gorputza atalen dentsitatea da gakoa. Zenbat eta dentsitatea handiagoa, gutxiago xurgatuko du gorputzatalak izpia, eta gehiago kostatuko zaio igarotzea. Adibidez hezurrak, horiek dentsoagoak baitira, hori dela eta zuriz agertzen dira. Aldiz, ehun bigunak, muskuluak bezala, dentsitate txikiagoa dute, gehiago xurgatzen dituzte izpiak eta grisak ikusiko dira erradiografian. Irudia sortzen da, noizbait argazki bat atera alduzu argazki kamera zahar batekin, beno, ziur ezetz, baina kaso ikusi dituzu. Iseizpiek ere negatibo bat sortzen dute, pasatzen den argiaren arabera. Argazki batean gertatzen den bezala, argi asko pasatzen den lekuetan plaka erretzen du, eta beltz ikusiko dira. Izpi gutxi pasatzen den lekuetan zuri ikusiko da, hezurretan adibidez. Horrela izango dugu gorputzaren barnealdeko argazki bat. Medikuek ikus dezakete ea hezur bat hautsita dugun edo dena bere lekuan dagoen, modu oso erraz batean. Baina kontuz, askotan egitea ere ez da ona. Eta horregatik, medikuak ez dira egoten iseizpiak egiten diren gelan. Gustatu bazaizue azalpena, klikatu like eta utzi iruzkin bat.